Zer kontsumitzen duzu bapeatzen duzunean? Nikotina, mendekotasun sortzaile handia. Garatzen ari den garuna kaltetzen du eta toxikoa da ernaldian dagoen fetuarentzat. Gainera, kantzerigenoa da eta bihotzeko gaitzak eta antsietatea eragin ditzake. Nitrosaminak, sustantzia kantzerigenoak. Propilengglikola eta gliserina. Berotzean infekzioak eragiten dituzten konposatu toxikoak, kantzerigenoak eta narritagarriak aska ditzakete. Metal astunak, kromoa, kobrea, zinka, estainoa, metal horiek toxikoak dira arnasten badituzu baita kantitate txikietan ere. Zapore emaileak, toxikoak izan daitezke arnastuz gero. Bapeatzea ez da dirudiena, bapeatzeari buruz hitz egin eta informa zaitez bapeatzea ez da dirudiena.nafarroa.eus. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Navarra, una forma de funcionar. Nafarroa, gauzak egiteko dugun modua.